Bueno, arratsalde on danoi, gaur ekaina arte luzau dizen masixatzeneko maiatzeko loraken azken hitzaldixe izango dugu, eta bertan emakumeen rolak aintzinaroan gaixe jorraukoa. Oiane Oliveri Korta historialarixe izango dugu izlai, behau errenteiarra da, eta historixen zier emakumi gizartin izen ditun rolak ikertu eta azalerau egin ditu. Batiz bat, 16 eta 18 menden artekuk. Beka baten launtzikin, 2001 Mujer y herencia en el estamento hidalgo guipuzcoano durante el antiguo régimen argitaratu zuen, eta 2009 aldiz Mujer, casa y estamento en la Guipúzcoa del siglo XVI. Gaurko hitzaldi hontan, emakumik etxekiko eta ezkontzetan izendako betekizunei buruz hitzein gau, emakumin estatusek, lan mundun izentzeben parte hartzie eta emakumin irudixe eta moral katolikue besteak beste. Eskerrik asko etortzeatiken eta gustoko izango alakun, hitze emateixa. Barkatu. Ongi etorriak denak. Lehenik eta behin, eskerrak eman nahi dizkiot mesisatzen elkarteari hitzaldi hau ematera gonbidatzeagatik. Antolatu dituzten hitzaldi sorta batez ere matxinadei buruzkoa izan da. Aurten betetzen dialako 250 urte, 1776an gariaren matxinena da izan zenetik azkoitin eta azpeitin. Hitzaldi hau ez da matxinadari buruzkoa, baina bai da matxinadaren garaian 18. mendean eta 16 eta 17. mendean emakumeek izan zuten paperari buruzkoa. Uste dut, garai hartako emakume gizartea hartan zituzten betekizunak eta jokatzen zuten papera hobeto esagutzeak laguntzen duela gizarte hori ere hobeto ulertzen. Asmo horrekin etorri naiz zuengana. Eta, zein izan zen emakumeek bete zuten papera aintzin erregimeneko gipuzkoar gizartean? Zer rol izan zituzten? Etxea eta familia oinarri zuen gizarte hartan, emakumeek betekizun batzuk izan zituzten esparru ezberdinetan. Etxeko andre eta leinuetako kide bezala, oinordetza eta ezkontzaren inguruan, bizitza ekonomikoan. Esparru horietan hartutako lekua, emakume bakoitzak hartutako lekua faktore ezberdinek baldintzatu zuten. Familiaren botereak, senar-emazteen arteko botere harremanak, aberastasun mailak, erentzian jokatutako paperak. Bestalde, erlijio katolikoaren eraginpean, portaera eredu batzuk eta moral bat finkatzen joan ziren emakume haientzako. Emazte eta ama eredugarri izan behar zuten. Ezinbestekoak izan ziren gizartearen funtzionamendurako eta bere egituraketan parte hartu zuten. Eta hitzaldi honetan proposatzen dutena da emakume haienganako gerturatze bat. Hasiko naiz azaltzen oso labur bada ere 16 eta 18. mendean artean Gipuzkoan garatu zen gizarte eredua nolakoa zen. Gipuzkoako aintzin erregimeneko gizartea gizarte korporatibo bat zen, eta zer esan nahi du honek? Familiaek, etxeek, komunitateak, gremioak egituratzen zutela gizarte hori. Gizabanakoak, pertsonak, individuoak, entitate haietako kide ziren, familia bateko aita, edo seme alaba, edo neskame morroi, edo hiribildu bateko bizilagun, edo parrokia bateko partaide. Eta entitate haietako bakoitzean kide ziren neurrian eta haietako bakoitzean betetzen zuten betekizunen arabera beren buruari estatus bat aitortzen zitzaien eta betekizun batzuk zituzten eta portaera bat espero zen beraien gandik. Neurri handi batean, kidetza hortan zetzan individu horien izaera soziala. Berriz, gizabanakoaren kontzeptua edo individuaren kontzeptua guk gaur egun ulertzen dugun bezala,
ez zan gizarte horretan erreferentzi nagusia. Noski orduan ere historia pertsonek egiten zuten, baina pertsona horien erreferentea individua izan ordez korporazio hauek ziren. Garai hartako Gipuzkoan oinarrizko gizarte egitura etxea zen. Etxeak biltzen zuen familia eta familiaren ondarea, eta bat egiten zituen. Garaikoentzat gainera familia oraingoa baina asko zabalagoa zen, leinu bazan, denboran zehar bizi iraun behartzuena, belaunaldiz belaunaldi, eta leinu hortara lotuak zeuden ere ondasunak, belaunaldiz transmititu behar zirenak, ondasun materialak eta ondasun inmaterialak, abizena, ospea, komunitatean, herrian, bakoitzak zeukan estatusa. Hori guztia etxearen inguruan egituratzen zen. Etxeak erreprodukziorako eta produkziorako guneak ziren ere. Ekonomia neurri handi batean domestikoa zelako etxearen baitan egiten zen. Baserrietako lana, artisauen tailerrak, merkataritzako negozioak, etxeetatik eta familietatik egituratzen ziren. Horregatik etxeak espazio pribatua eta publikoa batzen zituen. Ez zegoen gaur egun dagoen diferentzi hori. Eta gainera, Gipuzkoan eta Gipuzkoako pentsamendu politikoan, etxea zen probintziaren egituraketa politikoaren oinarri eta justifikazioa, estamentu kaparearen, hidalgiaren iturburu eta eskubide politikoen funtsa etxeko jaunen esku zegoelako komunitatearen gobernua. Guzti honen adibide, edo etxeak zeukan garrantziaren adibide, dago hor jarri duten testu hau, 1525an Juan Arbelaizkoak proposamen bat aurkeztu zion probintziari erentziaren ingurukoa, eta bertan hitz hauekin arrazoitzen zuen zergatik mantendu behar ziren Gipuzkoako etxeak. El intento presente no es otro que poner a vuestra señoría delante de los ojos, o por mejor decir, traer a la memoria la antigüedad tan antigua de las caserías y solares de sus montañas, que aún los mismos historiadores no les saben dar principio, y la hidalguía y nobleza notoria y valor que tiene Guipúzcoa descendida de ellas. Y así vuestra señoría, en todo caso, debe procurar la conservación de estas caserías y solares antiguos, como joya que no tiene precio ni estimación, como no la puede tener, porque si es así que la honra se prefiere a todas las riquezas, y la honra y gloria ilustre de vuestra señoría consiste en este testimonio y fundamento de estas caserías y solares. Hitz batean esateko, etxea Gipuzkoako estamentu kaparearen ardatza zen, eta etxea eta familiaren inguruan gertatzen zena eta arautzen zena gure gaur egungo esparru pribatua gainditzen zuen. Hori horrela zen garaiko eliteentzat, aberatsenentzat, baina baita da beste gizarte mailetako jendearentzat ere, guztientzat alor domestikoa mundua ulertzeko modu baten erdi-erdian zegoelako. Eliteen kasuan gainera etxearen gobernuaren inguruan garatutako pentsamendu politikoa beren agintearen oinarri ideologiko bihurtu zen. Beraiek ziren, beraiek ikusten zuten beren burua probintziako aitak bezala. Gauzak horrela, etxeen estrategiek, haien gorabeherak eta beharrek markatu zuten neurri handi batean garaiko emakumeen eta baita ere gizonen bizitza une bakoitzean. Etxeak hainbesterainoko garrantzia zuen gizarte batean, emakumeak etxean betetzen zituen funtzioak ere oinarrizkoak dira ulertzeko emakume horien bizitza. Emakume horiek garrantzi handiko funtzioak bete zituzten gizarte sistema horren biziraupena bermatzeko. Beraiek bermatzen zuten etxearen biziraupen fisikoa eta begibistakoa da erreprodukzioari lotutako funtzioa eta honekin batera dator zaintzarena.
Baina bermatzen zuten ere biziraupen soziala, sistemaren erreprodukzio soziala. Eta hortarako emakume horiek zenbait funtzio betetzen zituzten familien gobernuan, ondarearen transmisioan, ezkontzetan. Funtzio horiek ezinbestekoak izan ziren, garai hartako Gipuzkoar gizartean etxeak eratu, gobernatu eta bizirauteko. Azken finean gizarte eredu hori mantentzeko. Ondarearen transmisioari dagokionez, emakumeak gai izan ziren garai hartan herentzia jasotzeko eta transmititzeko. Gehienek herentzi hori dote moduan jaso zuten ezkontzerakoan, baina beste batzuk etxea jaso zuten herentzi moduan, eta beraien bitartez transmititu ziren etxe horiek. Eta hori Gipuzkoan etzan gauza arraroa edo ez ohikoa izan, nahiko arrunta izan zen. Gipuzkoako ohituraren arabera, gurasoek askatasuna zuten bere seme-alaben artean egokiena iruditzen zitzaiena aukeratzeko etxea jaso zezan. Aukeratuak jasotzen zituen etxeko ondasun higiezinak, baserria eta bere lurrak, edo bestetan hiribilduan herrian bertan zegoen etxea eta bere lurrak, edo etxea eta tailerra artisauen kasuan. Hori horrela zen etxea beratxetan, baina baita ere baserri arruntetan. Saiatzen ziren ondare hori bere osotasunean mantentzen. Aukeratua hortarako bakarra zen, ezin zen beste modu batea izan, eta berak jasotzen zituen etxeko lurrak, izena, etxeak elizan zeukan eserleku eta hilobia, etxeak komunitatean zuen lekua ordezteko almena eta betebeharra, eta bizilagun izateari lotutako eskubideak. Gainontzekoek dirutan jasotzen zuten beren partea, legitima edo dote moduan, horrela deitzen zitzaien. Sistema honen helburua zen etxea osorik pasatzea belaunaldiz belaunaldi, baina begibistakoa den bezala diferentzia handiak sortzen zituen anai-arreben artean. Eta tentsioak eta gatazkak ere bai. Herentzien inguruko gatazkak maiz auzietan bukatzen zuten, asko izan ziren mende hauetan, eta kezka konstante bat izan ziren bai gurasoentzat, bai komunitatearentzat eta bai probintziarentzat berarentzat. Importantea iruditzen zait azpimarratzea etxea, etxekoaren esparrua, esparru domestiko hori, esparru gatazkatsua dela askotan. Senideen arteko harremanak idealizatetik urrun daude. Sistemak berak obligazio eta desberdintasuna handiak markatzen zituen bakoitzarentzat, eta egila da askotan modu solidarioan jokatzen zutela, interesa zeukatelako ere horrela funtzionatzeko, baina beste askotan ere tentsioak eta gatazkak eta arazoak sortzen zirela. Kontua da gurasoek egokien estimatzen zutena aukeratu zezaketela, eta alaba bat aukeratzea ere posible zen. Eta esan deten bezala hori ez da gauza ez ohikoa. Baina horrek ez du esan nahi, gizon emakumeen arteko berdintasuna zegoenik ez da gutxiago ere. Ze familiek nahiago izaten zuten gizonezko bat oinordetza jasotzeko. Gizonezkoak hobeak konsideratzen zirelako etxea transmititzeko, etxearen agintea transmititzeko, abizenak transmititzeko. Gertatzen zena zen beti ezin zitzaiola gizon bati utzi etxea. Eta alabak oinordeko bezala aukeratzeko arrazoi diferenteak egon zitezkeen. Bat
Bat, oso agerikoa, alabak besterik ez edukitzea. Demografiak hor jokatzen zuen paper bat. Beste bat izaten zen etxearen egoera ekonomikoa zein zen. Askotan alaba bat aukeratzen zen, alaba horrek ezkontza on bat egin zezan, eta bere senarrak ekarritako diruarekin etxearen zorrak eta kitatzeko. Edozein kasutan ezkontzaren bitartez etxera sartzen zen gizon horrek, hartzen zuen ere etxeko jaun bezala etxearen errepresentazioa. Probintziak berak, Gipuzkoako garbi ikusten zuen, eta hori esaten zuen azaltzeko zergatik aukeratzen ziren alabak batzuetan. Conviene mucho para la conservación y memoria de las casas solares de Gipuzkoa la observancia de la dicha costumbre. Dicha costumbre da batzuetan alabak aukeratzea etxea jasotzeko. Por haberse experimentado que por este medio se ha excusado la enajenación de muchas que, estando endeudadas, se han desempeñado aplicándose por vía de mejora a las hijas, no pudiendo tener los hijos dotes correspondientes para su desempeño. Y en estos casos es cuando de ordinario son mejoradas las hijas, no habiendo motivo de mayor conveniencia que la conservación de las casas cuya memoria se continúa en los varones que entran en ellas por casamiento, con el mismo apellido de las casas, sin menoscabo de su lustre y estimación, mirando solo a que no se enajenen y extrañen, que es lo que se debe sentir, a cuyo reparo mira la dicha costumbre. Etxearen beharrak markatzen zuen oinordekoaren aukerak eta gizabanakoen eskubideak, baina askoz ere gehiago. Eta emakumea aukeratzen zen kasuetan, etxe horien memoria sartzen ziren gizonezkoen bitartez mantentzen zen. Oinordekoak alde batera utzita, emakumeek kasu gehienetan dote moduan jasotzen zuten beren partea erentzian. Dotea eskontzaren momentuan jasotzen zuten ondasunak osatzen zuten, eta izaten zen normalean diru kopuru bat eta ajuarra. Altzariak, etxeko arropa, jantziak, ohea. Askotan dotearekin jasotzen zuten diru eta ondasun hauek izaten ziren beren partea etxeko erentzian. Eta doteen kantitateak oso ezberdinak ziren, diferentzia nabarmenak, oso nabarmenak zeuden, segun etxearen aberastasuna zein zen. Baina nolabait dote horrek egiten zen eskontzarentzako egokia izan behar zuen. Ze dote horrek erakusten zuen komunitatearen aurrean etxearen gizarte estatusa. Eskontza hortan, eskontza hori egiten zuten bi etxeen estatusa. Egokia izan behar zuen emaztearen etxearen estatusarentzat, baina baita senarraren etxearen estatusarentzat. Horregatik doteak guztiz loturik zeuden ezkontzen negoziazioekin, eta horregatik ere etzan arraroa aizpen arteko doteen arteko diferentziak egotea. Etxe berean, segun zenolako eskontza egiten zuen alaba batek eta besteak, ondasun diferenteak jaso zitzakeen. Eso horian eta zezetesan publikoa, zemat diru jasotzen, jendik jakin itezu? Notario aurrean egiten ziren kontratoak. Baina aparte eskontzak negoziatu egiten ziren, eta auzokoek bazekiten zeinekin, zerren truke, garai hartako gizarte kontrola hor zegoen ere. Bai. Dotea emakumearen ondasuna izaten zen, seme-alabei pasa arte, naiz eta gehienetan senarrak eta bere familiak kudeatzen zuten. Askotan ematen zitzaion dotea senarraren gurasoei.
Eta diru-sarrera hori oso importantea izaten zen jasotzen zuen familiarentzat zorrak kitatzeko, beste seme-alaben doteak eta legitimak ordaintzeko. Ezkontza kontratu askotan zehazten da ze erabilera emango zaion diru horreri. Eta dotea, emaztearen ondasuna izateaz gain, etxeko andrearen autoritatearen parte bat zen. Eta segun diru horrek senarraren familiarentzat ere zenbateko garrantzia zuen, senarremazten arteko botere harremanetan eragina izan zezakeen. Horregatik, dote oso garrantzitsua jasotzen zuen emaztea arriskutsua gerta zitekeen bere senarrarentzat, eta ez esplikatuko dut, Europa osoko literaturan aurki ditzakegu senarremazteen arteko diferentzia nabarmenegien kontrako idatziak. Eta diferentzi nabarmenegia horietako bada ekonomikoa. Emakume aberats bat eta gizon pobreago baten arteko ezkontzak irauli egin zezakeen berez naturala zen botere harremana senarremazten artean. Eta naturala zen senarrak agintzea, baina zuk badaukazu dirua, horrek irauli egin dezake ekilibrio hori. Erentziarekiko egoera edozein izanik ere, emakumeek ezkontza zuten helmuga nagusia. Ezkontza izan zen emakumeen funtzio garrantzitsuena, sistemaren biziraupenarekin lotuta zegoena, eta emakumeentzat ere gizarte hartan toki bat aurkitzeko modurik seguruena. Baina ze zentzu zeukan ezkontzak garai hartako gizartean. Eta hemen irakurriko dut kontratu batean agertzen den esaldi bat. Por cuanto los matrimonios que se ajustan entre personas ilustres y calificadas proceden con la bendición de Dios, descendientes que lleven adelante y crecienten el nombre ilustre de las familias con memorables hechos en servicio de ambas majestades divina y humana, y conveniencia pública y universal de las provincias y reinos. Hori jartzen zuen Francisco Nicolalde Zabaleta eta Gabriela Josefa Iurramendi Idiakezen ezkontza kontratuan. Francisco eta Gabriela Josefa ez ziren etxe arruntetako kideak, eliteetako kideak ziren, baina esaldi horrek ondo islatzen du ezkontzak garaia hortan zeukan dimentsio publikoa. Zeren orain ez bezala, ezkontza etzen inolaz ere pribatutasunaren esferan jokatzen zen gauza bat. Implikazio publiko nabarmenak zituen kontu bat zen, etzen berdein etxe aberats bateko seme-alaben ezkontza edo master batzuen artekoa, baina guztiontzat ezkontzak bikote baten lotura baina askoz ere gehiago esan nahi zuen. Etxe eta auzokideen arteko aliantza bezala bizitzen zen, eta gizarte hartako harreman garrantzitsuenak, ahaidetasunakoak, haren bidez sortu eta berresten ziren. Etxearen transmisioarekin eta herentziarekin lotuta zegoen, askotan ezkontzaren momentuan ustentzitzaiolako oinordekoari etxea, eta implikazio ekonomiko oso garrantzitsuak zituen familientzat. Gainera ezkontzetan etxearen estatusa agerian jarri behartzan, eta bilatu behartzan egokia zen ezkontide bat, ez zuen edozeinek balio. Ezkontzak negoziatu egiten ziren, auzokide, lagun eta aideen laguntzarekin, eta gurasoek beren kontrolpean mantendu nahi izan zituzten. Ezkontzen gaineko erabakimena, haiena zan, gurasoena, eta desobedientzia zigortu egiten zan, erentziaren galerarekin. Horrek esan nahi du emakume haiek, guretzat hain naturala dan bikote aukeratzeko askatasuna edo, ez zutela guk daukaguna, ez da ezkontza erabakitzeko askatasun berdina. Pentsa daiteke ere gurasoek kontutan hartuko zutela, gazteek gutxi gora bera zer nahi zuten, ze gero azken finean bikoteek funtzionatu egin behar zuten.
baina ezkontzak beraien onespenarekin egin behar ziren. Eta hori etzen beti gertatzen. Batzuetan, bikoteek gurasoen kontrolpetik ateratzeko estrategiak bilatzen zituzten, eta estrategietako bat izan zen bahiketa edo raptoena. Bikoteek adostuta eta emakumearen parte hartzearekin, emakumea familiaren kontrolpetik ateratzen zuten, eta gehienetan eskontza sekretu baten bidez batzen ziren. Eskontza sekretu bat zen, apaiz baten aurrean egiten zana, baina familien ezagutzarik gabe eta proklama publikoak eta beste erritu batzuk bete gabe. Hori izan zen adibidez Isabel Lobianoren kasua 16. mende bukaeran. Iriakestar batek baitu egin zuen Isabel, bere familiaren herrira eraman, eta han ezkondu egin ziren. Eta Isabelen familia ama buru zuela bikotearen bila aterazan mutrikutik. Ezkontza honek sortutako istiluak Gipuzkoako juntetaraino iritsi ziren, oso familia boteretsuak zirelako, eta gorteraino ere bai. Eta azkenean Isabelen familiak ezkontza onartu egin behar izan zuen. Baina beste kasu batzuetan gurasoen kontra ekiteak ondorioak zituen. Francisco Errazkin Azpeitiarrak ohe bakar bat utzi zion bere bigarren alabari legitima moduan. Eta hori zergatik, bere aitaren gogoz kontra Bilbora joan zalako neskame bezala lan egitea, han bertako nagusi ezkonduarekin seme bat eduki zuelako, eta gero aitaren baimenik gabe Aroko gizon batekin ezkondu zalako. Kasu hau Jose Antonio Azpiazuk aipatzen du bere liburu batean, eta adibide bat besterik ez da, baina agerian uzten du nola bizitzen ziren kontu hauek garai hartan. Bistakoa da ezkontza oso garrantzitsua zela familientzat, baina baita ere oso garrantzitsua zen emakumeentzat, beraientzat, eta zergatik zen hain garrantzitsua. Ezkontzak komunitatearen aurrean estatus bat ematen zielako, etxeko andre eta ama. Ze ezkontzaren bitartez emakumeak etxeko andre bihurtzen ziren, eta etxeko andre hitza erabiltzen detenean ez dut esan nahi guk gaur egun etxeko andre bezala ulertzen duguna, baizik etxeko anderea. Garai hartako Gipuzkoan anderearena zen emakumeek lor zezakeen estatus gorena, eta proiekzio publikoa zuen rol bat zen, etxeak proiekzio publiko hori zuelako. Gipuzkoako etxeek jaunak eta andreak izan zituzten. Eskontideak zirelako etxearen sistemaren giltzarri. Eta etxeko andreari estatus propioa aitortu zitzaion. Aitortza horrek zerrikusia zeukan gehiago etxearen funtzionamenduarekin eta bere logikarekin, eta ez hainbeste emakumehaiek gizabanako bezala eduki zitzaketen eskubideekin edo estimuarekin. Edozein kasutan, etxeko andreari botere bat aitortzen zitzaion etxeko jaunarenaren osagarri izango zena. Horrek esan nahi du familia gobernatzeko gai zirela. Eta etxea eta familia gobernatzea zen, etxekoak gobernatzea, seme-alaben ezkontzak erabakietan tolatzea, erentziari zegozkion erabakietan parte hartzea, etxeko ondarea kudeatzea eta handitzea, eta etxea simbolikoki ordeztea auzoen aurrean. Etxeko ondarabek toki propioa zuten familiako hildakoei zor zitzaizkien zaintza eta erritualetan adibidez. Beraiei zegokien elizan ogi eta argizariaren eskaintza egitea eta etxearen hilobian esertzea, jartzea fizikoki. Eta, erlijioa hain garrantzitsua zen gizarte hartan hori ez da gauza txikia. Seme-alaben eta neskame morroien gain agintea zuten. Ohikoa zen etxeko jaun andereak agertzea etxearen etorkizunerako importanteak ziren erabakietan, ezkontzetan, salerosketan, zor hartzeak zeudenean.
oinordetzan eta ezkontzetan bien autoritatea aitortzen zen. Alarguntzen zirenean eta batez ere seme alaba adin txikikoak bazituzten, agerikoagoa egiten zen emakume hauek zaukaten papera. Eta orduan aurkitzen ditugu batez ere dokumentazioan. Ezkonduak daudenean ere bai, baina alarguntzen direnean agerikoagoa egiten da. Noski alargun guztiak ez ziren berdinak. Alargun pobreen egoera oso larria izan zitekeen, seme alaba helduak eta ezkonduak zituen alarguna, etxea jaso zuen seme alabaren ondoan geratuko zen. Berriz, etxea aberatsagoetako alargunak moldatzen ziren etxearen negozioetan aritzeko. Baina kontua da kaso askotan alargunen gain geratzen zela familia aurrera ateratzeko betekizuna. Normalena zen, senarrek haien testamentuetan emazteari ustea seme alaben gaineko tutela juridikoa. Garai hartan patria potestada aitarena zen. Eta berez, utzi zizakeen tutela hori beste pertsona baten eskuetan, baina normalena zen emaztearen eskuetan ustea. Eta horrekin batera, etxeko ondarea gobernatu eta transmititzeko ahalmena ere pasatzen zitzaien. Eta horregatik, alargun geratzen direnean egiten dira agerikoagoak dokumentazioan. Eta orduan ikusten ditugu eskontza kontratuetan, baina baita auzietan, etxeko ondarea eta interes ekonomikoak defendatzen, burdina eta oihalak saltzen eta erosten, maizterrekin kontratuak egiten, zorrak kitatzen. Hala ere, etxeko andreak eta etxeko jaunak ez zuten garrantzi bera izan. Zeren etxean botere iturri nagusia etxeko jauna izan zen, aita. Aita eta etxeko jaun horren figura gainera bazuen esanai politiko bat gizarte hartan. Gurean, Europako beste leku batzuetan bezala, pater familia hitzarekin ezagutzen den figura zegoen, botere harremanak irudikatzeko molde eta diskurtsoen oinarrian. Erregea bera ere, beren subditoen aita bezala irudikatzen zen. Oinarrizko botere harremanak aita jaun baten eta bere mendekoen artean ematen zirenak ziren eta haietan islatzen ziren gainontzekoak. Horren ondoriotako bat zen, adibidez, pentsatzea beren etxea, oberen gobernatzen zuten etxeko jaunak, ahalmen berezia zutela komunitatea ere gobernatzeko. Eta hori eliteek bere alde erabili zuten. Haiek garatutako diskurtso politikoaren arabera, haiek ziren etxeak hobekien gobernatzen zezkitenak eta Gipuzkoak osatzen zuen etxea gobernatzeko hoberenak ondorioz. Jaun horren mendekoen artean emaztea ere bazegoen. Ez seme alabaen maila berdinean, baina bai menpean. Eta horren beste ondorio bat honako hau izan zen. Etxeko jaunaren figurak bazuen pixu politiko bat, etxeko andrarenak ez. Eta emakumeek hiribilduetako gobernuetatik kanpo geratu ziren. Bestalde, legeak zioena zegoen. Aintzina regimeneko emakume ezkonduak legeari zegokionean senarraren autoritatearen pean zeuden. Zuzenbideak hala ezartzen zuen. Ezkondutako emakumezkoak adin txikikoak bezala ziren legearen aurrean. Senarraren baimena behar zuten, kontratuak egiteko, notarioaren aurrean emandako edozein idatzi egiteko eta horrela ikusten da. Senar-emazteak zerbait kontraturen baten dutenean, espreski baimentzen du senarrak emaztea hori egiteko.
Bere dotearen jabetza mantentzen bazuen ere, eta ezkontzaren zehar sortzen ziren ondasunen erdia berea bazen ere, senarrari zegokion administrazioa. Hori izan legeak esaten zuena. Errealitatean, emakume haietako bakoitzak bere tokia aurkitu behar izan zuen, etxeko andre gisa eta senar-emazteen arteko botere harremanak aldakorrak izan ziren. Beti aipatu ditugun baldintza horien arabera, etxe bakoitzaren boterea, aberastasuna. Etxean zeinek agintzen zuen ulertzeko ere kontuan hartu beharrekoa zen ezkontzetan arautzen zen elkarbizitza modua. Normalean ezkon berriak ezkontzarekin batera jasotzen zuten etxera ezkontzen ziren. Eta etxe hortako seme-alaba eta gurasoekin konpartitu behar zuten eguneroko bizitza. Askotan, elkarbizitza horrek tentsioak eta gatazkak sortzen zituen. Ezkontza kontratu ia guztietan jasotzen da, senar-emazte berriak etxeko jaun andre zaharrekin gaizki konpontzen badira, nola banatuko dan etxeko espazio fisikoa eta etxeko ondasunak nola banatuko diren bi bikoteen artean. Eta, azkenekoz, senar-emazteek ere bikote bezala zaukaten harremana ere hor dago, harreman intimo horiei buruzko informazio gutxi daukagu, baina, pentsa dezakegu garai hortan ere bikote batzuk beste batzuk, baina hobeto funtzionatu zutela. Batzuetan elkarbizitza jasaingaitza egiten zen, eta orduan Elizaren aurrera eramaten zen auzia. Garai hortan ezkontza bizitza guztirakoa zen, Elizak ez zuen dibortzioa onartzen, baina bai kasu batzuetan onartzen zuen elkarbizitzaren etetea. Bikote horrek gero ez zaukan berriro ezkontzeko aukerarik eta ez zegoen dibortziorik, baina bai onartzen zuten separazio hori. Kasu gehienetan emaztea izaten zen senarra salatzen zuena eta kasu gehienetan biolentziagatik izaten zen. Hori izan zen adibidez Maria Josefa Bazkardo eta Juan Nantzizuren kasua. 18. mendean Andoainen bizitu zen bikote hau eta Iruñaren apaizpikuaren aurrean jarritako auzian Maria Josefa saiatu zen frogatzen tratu txarrak ematen zizkiola senarrak. Lekuko guztiek, emaztearen aldeko lekuko guztiek azpimarratu zuten, Juanek ez zuela Maria Josefa jotzeko arrazoirik. Emazte hona zalako, bere lanekin betetzen zuena eta senarrari kasu egiten ziona. Eta emaztearen aldeko lekukoak ziren, baina esandakoaren arabera uler daiteke, senarrak motiborik izan ezkero, jotzea zaukala. Eta ezkontza zaratago zertzegoen emakumeentzat. Ez askorik, eta kontua da Gipuzkoako aitzin erregimenean eta batez ere 18. mendera gerturatzen gehan neurrian ezkongaben proportzioa handia izan zela. Ezkontzak kostu bat zuen, dote eman behartzan, ezkontza etxearen biziraupenarekin loturik zegoen, estatus paretsukoekin egin behartzan, eta guzti horren ondorioa zen, etxe batzutan seme-alaba guztiek ezin zutela ezkondu. Ezkongabeen proportzio altu hau, gaina seme-alaba ez legitimoen proportzio altuarekin bat zetorren. Eta kasu hauetan emakumeak izaten ziren ere parterik kaltetuena. Honekin loturik zeuden gainera ezkontzaren inguruan ohikoak ziren usadioak, gero ora Elizaren egitekoaren ondorioz aldatuz joan zirenak. Gipuzkoan batez ere 16. mende arte. Ezkontzera bakitzen zenean eta gurasoen onespena jaso ezkero komunitatearen aurrean ezkontza hori egina zegoen. Eta horrek esan nahi du bikote batzuk elkarbizitzen eta sexu harremanak edukitzen hasten zirela, benetan Elizaren aurrean eskondu aurretik. Gurasoen onespenarekin egiten bazan, horrek ez zuen arazorik jartzen gutxi, behintzat 16. mendera arte. Gero Elizaren aurrean eskontzen zen bikotea eta kitxo. Gerora usadio hau aldatzen joan zen,
Elizaren presiopean eta kontrarreformaren ondorioz. Eta gainera, bazeuden ere ezkont hitzaren inguruan sortzen ziren arazoak. Askotan nahikoa izaten zen ezkontzeko hitza ematea, sexu harremanak hasteko, eta batzuetan gertatzen zen gerora gizonak atzera egiten zuela. Kasu horietan, emakume horiek birjintasuna galdua zeukaten, beraz, debaluatu egiten ziren ezkontza merkatuari begira, eta orduan auzia jartzen zuten konpentsazio ekonomiko bat eskatzeko, beren dotea hobetzeko eta horrela ezkondu ahal izateko. Ze izan ere, gizonezkoekin alderatu ezkero, emakumeen aukerak urriagoak ziren eskontzen ez baziren. Gizonezkoek ofizio bat ikas zezaketen, gremioetan gara zezaketen beren jardun profesionala, milizia edo ejertzitoa ere hortzegoen alzuten entzat, eliz gizon bezala karrera egin zezaketen. Emakumezkoentzat aukera orogarrienak eta nolabaiteko estatusa ematen zietenak erlijioari lotutakoak ziren, moja edo serora. Familia beratzen alaba ezkon gabeak moja jasartzen ziren. Eta horren lekuko dira 16. mendez geroztik familia hauek Gipuzkoan fundatu zituzten moja konbentuak. Beraiek fundatu zituzten, beren alaba eta senideak hor gordetzeko eta monja sartzea irtenbide bat bihurtu zen emakume hauentzat ezkontzerik ez zeukatenean. Monja izateko ere dote bat aurkeztu behartzen, baina eskontzeko baina txikiagoa zen. Beraz, kostu txikiagoa zeukan. Eta, bokazioz edo bokaziorik gabe kontua da emakume hauek monja bukatu zutela. Zerorak beste figura bat ziren. Zerorek eliza edo ermita baten zaintza izaten zuten beren kargu, eta elizako errituetan emakumei zegozkien erritual batzuetan parte hartzen zuten, hildakoen zaintzarekin lotutakoak. Zerora izateko dotea jarri behartzen ere, baina monja izateko baina txikiagoa. Ez ziren monjak, baina bizitza erlijioso bat aukeratzen zuten, zintziran eskondu eta teorian behintzat moral aldetik bizitza eredugarri bat izan behar zuten. Hauek ziren emakumeek familietan betetzen zituzten paperak eta haien estatusak, eta zeintzen bizitza ekonomikoan zuten parte hartzea. Azaltzen hasi aurretik zer lan egiten zituzten emakume hauek, aipatu nahi nuke kontu bat. Aintzina erregimeneko ekonomia lehen esan dut, neurri handi batean ekonomia domestikoa da. Zer esan nahi du honek, produkzioaren parte handi bat etxean eta etxekoen lanarekin egiten dela. Nekazarien kasuan hori argi ikusten da, baserrian eta etxekoen lanarekin produzitzen dira etxekoak elikatzeko eta merkatuan saltzeko edo errentako ordaintzeko erabiliko diren produktuak. Artisauen kasuan lantokia etxeari loturik dago eta senideak aritzen dira bertan lanean, jabea, semeak eta morroiak edo ofizioa ikasten ari diren gazteak. Merkataritzaren munduan ere badakigu senitartekoen arteko harremanak ezinbestekoak zirela komertzio, konpainiak antolatzeko merkantziak Sevilla eta Ameriketara bidali eta han saltzeko. Beraz, neurri handi batean garaiko ekonomia ere etxearen inguruan antolatzen zen eta etxekoen interes ekonomikoen baitan egiten zen. Iruditzen zait importantea dela emakumeen lana testuinguru hontan jartzea, ze etxekoen lanaren inguruan egingo dute lana beraiek ere, baina importantea da ere lan domestikoaren esparrua eta esparru publikoa ez daudelako separatuak. Zaintzaz arduratzeaz gain, Gipuzkoako aintzina erregimeneko emakumeak parte hartze aktiboa izan zuten probintziaren bizitza ekonomikoak. Dokumentuetan oso normala da emakumeak tratuan aurkitzea.
Baina geratzen zaigu oraindik ikertzeko eta ezagutzeko zenbatekoa izan zen emakume hauen lanearen garrantzia familien mantenuan. Manuel Larramendik 18. mendean bere Koreografia de Gipuzkoan horrela jasotzen zuen emakumeen zeregina. ¿Y qué hacen a todo esto las mujeres? En las caserías ayudar varonilmente a sus maridos, cavando, layando, sembrando y todas las demás faenas, y aún conduciendo carros cargados como boyerizas. En los pueblos sembrando linos por sí mismas y prosiguiendo tantos trabajos como son necesarios hasta reducirlos a copos. Entran luego unas a hilanderas, otras a tejedoras, y se conoce su destreza en las riquísimas beatillas que salen de Guipúzcoa. Y como los peines del telar fuesen más anchos, no hay lienzos mejores ni más estimables y por su calidad para los cuerpos. Hacen calcetas finísimas y muy ricas y se envían a Madrid, Cádiz, Caracas y otras partes de Indias. Otro gran número está sirviendo de criadas, ya mayores ya menores. Otras muchísimas son jornaleras en el tiempo de cosechas del trigo y de su trillamiento en las eras, del maíz en recogerlo y llevarlo a las casas, y luego el maíz a churiqueta, limpiando las mazorcas de las hojas que las cubren, dejándolas dos solamente para atarlas unas con otras, hasta 8 o 10, y colgarlas al aire en alzurrunes, que son varapalos largos y fuertes. Lo mismo se emplean cuando llega la cosecha de la manzana, recogiéndola en cobanillos o quisquillas, que son unos palitos como de una vara, y tienen un gancho en la punta. Hacen sus pillas para el dueño y para el diezmo. Llévanlas los hombres en carros, pero mujeres son las que ayudan a descargarlas, y las que llevan la manzana en cestas a los lagares y sacan después la sidra muchos días. Y de esta suerte se dan también en la marina en la cosecha del chacolín. Emakumezkoen gehienentzat lana eguneroko errealitatea izan zen. Nekazaritzari lotutako lanak eta neskameak aipatzen ditu batez ere Larramendik, baina baita zuzenean nekazaritza ez ziren beste esparru batzuk ere, lioaren inguruko lanak adibidez. Produkzio horrek emakumeen lanean zuen oinarria, beraiek bai ziren lioa landatu, jaso, oial bihurtu egiten zutenak, eta gero produktuak egiten zituztenak lio honekin. Badirudi gainera ofizioa irakatsi egiten zela emakumeen artean. Jose Antonio Azpiazuk ikertu du lioaren ekonomia eta emakumeen parte hartzea ekonomia horretan. Ehungintzak garrantzi handia izan zuen bizitza ekonomikoan eta baserrietan lio sailak normalak ziren. Emakumeak ziren lio lantzen zutenak, ehungileak eta liozko produktuak egiten zituztenak. Haietako batzuk eskongabeak ziren edo zerorak. Emakume ezkonduak ere aritzen ziren lioaren produkzioan, baina haien jarduna, etxeko jardun ekonomiko osoaren barruan ezkutatuagoa geratzen zen. Bestelako gizarte maila batean, emakumeak ageri dira ere bestelako aktibitate ekonomiko batzuetan. Adibidez, burdinaren merkataritzan edo untzigintzan. Biak garrantzi handikoak Gipuzkoako ekonomiarentzat eta probintziako familia boteretsu askoren aberastasunaren oinarri. Gehienetan, beren senarrekin batera aritzen ziren eta askotan senar hauen baimenarekin, senarrak kanpoan zeudenean, Sevillan adibidez, burdinagara esportatzen baizan, eta alarguntzen zirenean negozioari jarraipena ematen zieten. Hori izan zen adibidez Marina López Mailiakoaren kasua. Emakume hau Bergaran bizitu zen, 16. mendearen lehen erdialdean, bere aita, izeba osaba, kaitona, senarra, burdinarekin negozioan aritzen ziren, Debako haranean burdina eta burdinezko tresnak erosi eta Andaluziara eramaten zituzten saltzeko, eta Marinak parte hartu zuen komertzio honetan. Lehenik bere senarrarekin eta bere baimenarekin, Bergaratik eta Debako haranetik merkantziak erosi eta Andaluziara bidaltzen, eta alargundu ondoren interes komertzial hauek zaintzen. Bizitza ekonomikoaren beste alderdi garrantzitsu bat izan zen ondarearen kudeaketa. Etxearen ondarea mantendu egin behartzan, baina albazen ere handitu egin behartzan. Eta hori, etxe aberatsenen kasuan, esan nahi zuen lurrak eta etxeak alokatzea, dirua beste batzuei uztea, lur berriak erostea, eta kontu guzti horietan ere emakumeak
aurki ditzakegu alokairu kontratuak ematen, lurrak saltzen eta erosten, zorrak kobratzen, dirua beste batzuei uzten. Edozein kasutan, emakumeen arteko gizarte maila diferentziak ere handiak ziren. Gizarte klaseari begiratzen badiogu, emakumeak ez ziren inondik ere talde homogeneo bat. Emakume bezala bazituzten komunak ziren ezaugarri batzuk, baina gizarte mailari zegokionean bazeuden emakume aberatsak eta pobreak, jabeak eta maizterrak, boteretsuak eta batere botererik gabeak, eta emakumeek parte hartu zuten baita ere Gipuzkoako gizarte mailaketan. Etxe aberatsetako emakumeek beren familien interes eta negozioekin bat egin zuten, azken fina monologikoa zen, ze beraien interesak ere horiei lotuta zeuden. Eta gainera, gogotsu parte hartu zuten aberatsenek beren interesen neurrira egukitu zuten diskurtsoaren eraikuntzan, eta botere harremanen, gizartean ematen ziren botere harremanen parte izan ziren. Hori azaltzeko adibide bat jarriko dut. 16. mendeko Bergaran, Magdalena Egino Malia deitzen zen emakume batek, senide bat zuen bere kargu hartuta, bere babespean, bere zerbitzuan zegoena, Maria Usarraga. Momentu batean desadostasun batzuk sortu ziren eta Magdalenak Maria etxetik bota zuen. Eta etxetik botatzen zuela adierazteko, ohea leihotik kalera bota zion. Mariak beste senide baten babesa bilatu zuen, beste emakume batena, Isabel Ondarzarena, eta Isabelek bere babespean hartu zuen. Garaiko lekukoak esaten digutenez, Mariak Isabel zerbitzatzen zuen eta mezeta laguntzen zuen, en uno con sus criadas y otras gentes que la acompañan. Isabel Ondarza, Bergarako famili boteretsuenetako bateko bazan, eta mezetara etzan bakarri joaten. Mezetara joaten zan bere korte txikiarekin, tartean Maria. Mariak Isabelengandik jaso zuen babes hori ordaindu egin zuen eta hiltzanean bere hilobea testamentuan utzi zion. Beraz, familia aberatsetako emakumeek parte hartuko dute beren familiaren estatusan eta elitearen irudiaren eraikuntzan. Eta denbora pasahala nabarmendu egingo da beste maila bateko emakumeekiko duten distantzia kulturala eta distantzia soziala. Emakume hauetako asko alfabetatuak dira, gazteleraz ere badakite, batzuk beren herrietatik atera dira, beste ohitura batzuk egin dituzte bere. 18. mendean Manuel Arramendik handikiei eta haien emakumeei zuzendutako kritikek garbi erakusten dute zenbaterainokoa dan hauen eta herri xumearen arteko distantzia. Mende horietan ohiturak, hezkuntza, hizkuntza, kultura geroz eta diferenteagoak izango dira bata zein besteen artean. Eta horrekin batera ere, foruek ezartzen zituzten gizarte arauen interpretazioa ere bai. Eta emakumeek prozesu hortan ere parte hartu zuten. Hauek dira Larramendik emakume hauei buruz esaten dituen hitz batzuk. Emakume hauen jazkerari buruz. Es preciso, sin embargo, hacer memoria de las señoras damas y andiquesas de Guipúzcoa, arruinadoras de sus casas y haciendas. Mírense en las modas de Castilla, vengan después a Guipúzcoa y aquí se hallarán todas. Y no me digan que no son muchas estas andiquesas. Sobradas son para el escándalo, para mis quejas e impaciencias, y para ruina de sus casas. Tampoco me digan que no andan tan descubiertas, descolladas, despechonadas, inmodestas, indecentes. Este mal ejemplo de las damas y señoras es el que siguen ya las criadas mayores y menores y las mozas de la calle. Alde batetik, Larramendik elite batzuen aurkako kritika egiten du testu honetan, gaztelako modak imitatzen dituztelako edo,
Bestetik, Gipuzkoar emakumeen berezko portaera zein izan behar dan adierazten du. Humila, katolikoa, dezentea. Eta honek bide ematen dit emakume haien inguruan eraikitako diskurtsoak aipatzeko. Zein izan zen emakume hauen irudia? Emakume hauen inguruan sortu zen diskurtsoa. Eta hemen garaiko testu batzuk ere irakurriko ditut. 16. mendean Esteban Garibaikoak, Felipe Bigarrenaren kronista izango zenak, hitz hauek esaten zituen bere ama izan zenari buruz. Fue de mucha religión e imitadora de así sus virtudes como de las de su marido, no solo durante su matrimonio, mas también en su viudez, que en los 30 años últimos de su vida jamás en tiempo de salud comió carne en ningún miércoles, ni dejó de ayunar ningún viernes, en memoria de la pasión de Cristo nuestro Señor y en remisión de sus culpas y pecados, sin los demás ayunos de precepto. Fue caritativa, limosnera, abstinentísima y tan devota de las ánimas del purgatorio, que en su casa poco más pan era el que comían los vivos que el que se ofrecía en la iglesia por ellas. Fue muy deuda de sus deudos y de gran memoria en las cosas de sus pasados y de los de su marido. Lehen aipatu dut Isabel de Ondarza oraintxe bertan, emakume honek auzi bat eduki zuen bere koñato batekin, bere iloben zaintza zela eta orduan bere familiko aideek eta lagunek lekuko bezala aurkeztu zituenak hau esan zuten Isabelei buruz. Probintziako handere principalenetakoa zalan, balio handikoa, porque en su casa hay mucha honestidad, honra, autoridad y recogimiento. Ezaugarri horiek guztiak bihurtzen zuten Isabel emakume egokia bere ilobak zaintzeko. 17. mende hasieran Lope Martinez Asastikoak ez ditu emakume asko aipatzen bere konpendio historialean, gizonezko asko daude, baina emakume bat badago toki propioa duena bere lanean, Maria Lezokoa. Bere aidea eta Ingalaterrako Enrique VIII lehen emaztea izan zen Katalina Gaztelakoaren dama. Emakume honen meritu nagusia erregina katolikoaren zerbitzura egon izana. 17. mende bukaeran foruak jasotzen dituen dokumentuak hau esango dute emakumeei buruz. Las mujeres comúnmente profesan mucha virtud, asistida de una piadosa suma de caridad, sin afectación ni melindres, natural propiedad de su sexo. Usan de más llaneza que en otras partes, pero acompañada de la integridad de vida, su obligación y apoyada de muy honesto decoro. Jamás se rindieron a los halagos de la ociosidad. Todas se ocupan en decentes continuadas tareas, sirviéndose de las horas diurnas y nocturnas para emplearlas bien en el gobierno de sus familias y casas, en hilar sutiles materiales de lino, en labrar primores y en otros diversos ejercicios, consonos al estado, calidad y al porte de cada una, sin que la más acomodada y rica quiera eximirse de semejantes ocupaciones. El traje es modesto y decente, medio entre las profanidades de la corte y rusticidad de las aldeas. Su trato honesto, afable, cariñoso, con cordura. Su valor en las ocasiones de fuertes amazonas. Sitiadas en Fuenterrabía, obraron como velonas, maravillas en la defensa de la plaza, asistencia de los presidiarios, curación de los enfermos y en todo lo que pudo ser conveniente su aplicación al trabajo. Verdaderas sucesoras de los célebres cántabros e hijas legítimas de los valerosos guipuzcoanos, que en todas las edades han plantado en el templo de la fama victoriosos trofeos de los enemigos de la corona de España. Hitz hauek guztiek ez digute emakumeei buruz bakarrikan hitz egiten, gizartea eta mundua ulertzeko modu bati ere buruz ere hitz egiten digute. Bereziki Gipuzkoako eliteek beren emakumeen inguruan sortutako diskurtsoari buruz hitz egiten digute. Garibai, Isasti eta Isabel Ondartzaren aideak probintziako etxe aberatzen eta boteretsuenetan sortzen ari den emakume ereduari buruz ari zaizkigu. Beren etxea eta leinuen interesei lotuak, garaiko erlijioaren eskakizunak betetzen zituztenak, edo irudi hori ematen zutenak. Ohorea gordetzen zutenak, eta garai hartan gaztelaniaz recogimiento hitzarekin laburbiltzen zen jokaera moral bat jarraitzen zutenak. Foru hauek ere erlijioa dute ardatz emakume ez aritzean,
baita etxearen gobernua ere, baina gainera Gipuzkoako historiara jotzen dute, garai bateko bardulia aipatzen dute, eta Hondarribiko setioa, eta erregearen zerbitzuan eginiko merituak. Erlijioa, moral katolikoaren exigentziak ageri dira emakumeen irudi hauen atzean. Eta irudi honek bat egiten du garaiko diskurtso erlijio osoarekin. Erlijioak bere biziko garrantzia zuen gizon emakume hauen bizitzan. Erreferentzia nagusietako bat zen, ez bazan nagusiena. Elizak beti izan zuen emakumearekiko diskurtso negatibo eta mesfidatia. Emakumea bizitzaren alde materialari lotzen zitzaion, sexu desordenatuari, gizonezkoentzat arriskutsu bezala ikusten zen, emakumearen natura bera osatu gabekotzat jotzen zen, gizonezko osatu gabe bat izango balitz bezala. Gizonezkoa eta gizonezkoei lotutako baloreak ziren gauzen neurriak. Izan ere, emakume ona izateko gizonezkoen bertuteak izan behar ziren. Larramendik esaten duenean, ayudan baronlin 20 a sus maridos, edo foruek aipatzen dutenean emakume Gipuzkoan beste lekuetan ez bezala afektazio eta melindrerik gabeko jokatzen dutela. Bueno, gizona dute erreferentzi. Gainera, Trentoko kontrarreformaren ondoren, zenbait moralistek programa bat garatu zuten emakumeen bizitza arautzeko eta batez ere senar-emazteen arteko harremanak arautzeko. Moralista hauen ustez, senar-emazteek elkar maitetu behar zuten, baina emakumeen kasuan maitasunarekin batera obedientzia zijoan. Senarra zen agintea zuena bikote hortan. Etzan berdinen arteko harremana. Emakume hauek jaso behar zuten hezkuntza funtsean hezkuntza erlijioso bat zan. Gero beraiek arduratuko zirelako seme-alabei hezkuntza hau transmititzen. Emakume hauek ez zuten senarraren gaineko aginterik, ez eta hauen jokabide okerrak zuzentzekoa ere, baina hori horrela izan da ere, emazteak ziren familia osoaren jokabide moralaren erantzule eta ardurarun. Beraien azan karga hori eta erantzunkizun hori. Bere gain zegoen familiaren ohorea eta ohore hori gorde egin behar zuten. Kalera gutxi atera behar ziren, alfertasuna ez zuten bere burua gehiegi adornatu behar, lanean aritu behar ziren, alferkerian ibiltzea arriskutsua zelako. Azken kontu hau asko azpimarratzen zen eta emakumea beratxai ere exigitzen zieten. Hauetzan oztoporik gabe inposatu besterik gabe, oztopo askorekin egin zuen topo, emakume gehienentzat kalera ezateatzeko kontu hori ezinezkoa zen, lanea egin behar zuten. Familia beratxetako emakumeek argi eta garbi utzi nahi izaten zuten beren jazkeren bidez, beraien gizarte maila. Eta sexu harremanen kontuetan zenbait usadio denbora askoan mantendu zen. Baina egia da pixkanaka barneratzen joan zela diskurtso hau eta denbora pasala erreferente bihurtu zala. Eta honekin bukatzen dut, hitzaldi honen intentzioa zen, garai hartako emakumeengana gerturatzea, jakinda aipatutako gai hauetako bakoitzak beste hitzaldi baterako emango lukeela, eta espero dut asmatu izana. Bueno, kontau dezundana nik uste ez gaitula sorpresan harrapau, baina, hauen bizitzire etzan erresa izango, eta zoritxarrez, atzo goizarte nik uste hola jarraitu zula, eta gaur egunine zer hobetue bada hola oindik, talan asko daukagula, ez da. Beste, ezakit, galderan badaukezuen edo
Bueno. Bai, azaldu da, zeinek kontado historia hau, gizonezko gidatzik... Bai. Ez da testigantzaik emakume hartako emakume bat. Bueno, emakumeen testigantzak, emakumeak niri askotan galdetu diete. Eta topatu duzu dokumentazioa? Bai, asko. Emakumeak dokumentazioetan, emakume asko dago dokumentazioetan. Etxeari lotutako dokumentazio askotan, kontratuetan, ezkontzetan, emakumeak ere badaude. Auzietan badaude emakumeak, nik ikusi ditudanak zibilak dira, auzi zibilak, erentzian ingurukoak, edo ondarearen ingurukoak, baina hor emakumeak ere agertzen dira. Lekuko bezala, auzia jartzen, dokumentazioa ekartzen, gero badaude beste pleito batzuk kriminalak direnak, nik ez ditutenak ezagutzen, baina hoieia beste kontu batzuk aztertzen dituzte eta hor ere emakumeak agertzen dira, portaera lizunen gatikan egindako auziak eta bar. Emakumeak beraiek zuzenean idatzetako testigantzak egia da asko ez daudela. Baina beste dokumentazio hortan egon badaude, begiratu egin behar da, begiratu egin behartzaile ikusteko, eta beraien historia egin ahal izateko. Historia ofiziala, Larramendik idatzi zuena, edo Garibaik idatzi zuena, hori gizonezkoek egin dute, orain dela ez hainbesteraino. Ze, emakumezkoak, ez dakit, berez oso evidentea da. Gizartearen erdia izanik, ezinbestekoak gerala, zirela, gauzak funtzionatu zezaten. Baina hori horrela izan da, oso gutxi kontatu zaigu beraien inguruan. Hala ere, badia urte batzuk hori aldatzen ari dela. Testigantza hori itzaiten debenak gizonezko izena izan parte Larramendi apaiz ezan, ez? Bai. Hornek izatetuna emakumeen gatek espero da morala eta zentzortzatu zenak azkenin pulpitotik izateuna nola idazten egin da. Bai. Osa da, karga doble bat daukela gizonezko eta gaina apaizeta eta moralizia, ez? Gero beste kontu da, hori gana zera ez gizonezko datik eskatzen, baina, hori apaizen, bizien, zaizien asko... Bai, exigentzi morala oso diferentea izan zen beti gizonezko entzat eta emakumezko entzat. Portaera berdinak, zigor desberdinak jasotzen zuen. Baina, hori ez da inbeste denbora horrela zala ere. Zenbait larrialdieta jarraitzen du, Bai. Eta zaren, komento duzun zera, gurasoek neguziatzen zebela zera bere seme-alaben ezkontzak eta gaina, kaso askotan, elkarbizitzen datzen zebela, ondik elizikin ulizatik ezkondu gabe, uste da azkenengo kasotako azpekin zintzalamasik gara mendineo, eta gaina uste, gurasoek eta semiek elkartzen ziren, eta ezkondu egiteko, eta zaldi bateo, esan molde bateo zauen, seme-alaben ezkontzeko. Handik, ekizten gora, elizen bidez ezkontzen hori, uste da azpekin... Hori gero aldatzen joan zen, ez? Geroz eta gehiago eliza saiatu zen ezkontzak kontrolpean edukitzen. Eta gero, hori onartu bat zegoen, baina gero horrek problemak sortu zitzakeen ere
erentziari lotutakoak, ze Elizaren aurrean ezkondu aurretikan jaiotzen bazan seme bat, eta bera zantzarrena, bera jasotzen zuen erentzia, baina igual atzekoak, ezkonduak zeudenean jaiotakoak pleitua jartzea zeukan esaten lehenengo hori ilegitimoa zala. Orduan, hori ohitura horiek aldatzen joan ziren, baina kontua da, denbora askoan ezkontza izan zela kontu bat ez hainbeste erlijiosoa baizik eta soziala, ez nahi dut, eta ekonomikoa, eta aliantzetakoa. Orduan, gurasoek erabakitzen zuten, gero bai joaten zian Elizara, eta asko eskontzen ziren lehenengo Elizan, eta gero hasten ziren bizitzen. Mundu guztiak eretzun gauza bera egiten, baina horrekin esan nahi detena da, ezkontzak ez zaukala zentzu berdina. Trentoko egon zirenean, bilkura egon zanean, Elizak jarri nahi izan zuen, arautu nahi izan zuen, berez ezkontzen zirenak, beren kabuz eta libre joan behar zutela ezkontzera. Baina honek arazoak sortzen zituen gurasoen autoritatearekin. Eta hor, benetazko diskusioak egon ziren, ez dakit ziren Frantziko apaizak edo, ez zuten inundikan ere hori horrela onartzerik nahi besterik gabe, ze horrek berez gurasoen autoritatea balio gabe usten zuen. Orduan, nahi zuten esatea, bai, beren kabuz eta bere borondatez, baina gurasoen baimenarekin. Eta horri bilizian bueltakat azkenean, uste dut, halako akordion batera iritsi zirela. Orduan, klaro, ezkontza etzen kontu pribatu bat. Askoz gehiago zen, eta batez ere familia aberatsentzat askoz gehiago zen. Beraz, saiatzen ziren kontrolpean edukitzen. Eta hainbat emakumeen kasun, zalau itxema zituen, behasen bertzeben bide hori ez jarraitzatik ze baliabide ukitze zituen beren burue defendatzeko edo. Bueno, ez dakit, senideak eta familia baldin bat zeukaten horratzean beren babesa emateko, hor nunbait babesigabekoak, ezkongabeak, senarrak utzitakoak, horrelakoek larriago izaten zuten, eta zigorrak batzutan izaten ziren deserriratzea, baina beste batzutan izan zitekeen ere espetxea. Oso zaila zaukabela, ez da? Ez, bai, depende, ze baliabide zenitun. Ezkontzako kasukin da jarretxute, nik aldizkati batean irakurren berandu zane izen zane, uste ja mesontzi garren mendien Donostin guiko famili batek bere alaba ezkondu zula, alaba baino zaharrago zen gizon batekin. Eta baino zea, ezkontza kontratuen, idatzite utzi omentzen den, alaba ezkontzarekin guztu ezkoan zegoen, nolai banatzeko digurtzatzen. Bai, pues, kasu berexia izango zen. Ze berez... Nolabait, badirudi, gurasuen, nolabait, alabatik, defensa pixketeko jartzen zebela eta ez zebela botaminga. Ez, baina familiek ez dituzten botatzen horrela,
ze beraiek ere jartzen zuten eskontza hortarako, eta kontrolatzen zuten, eta familia beratxetan doteak batzuetan izaten ziren errenta importanteak, eta ez ziren emaztea ere etzan bere familiarekin banantzen, hor emaztearen familia eta hortzegoen ere, eta beren interesak defendatzen ere. Kasu hau nik ez dut ezagutzen. Hala ere, egia da, 18. mende bukaeran eta 19. mendean ezkontzak ulertzeko modu bate aldatzen joan zala, joan zen zabaltzen norberaren aukera jartzea familiaren aukeraren gainetik, hori eta sortu zen pixka bat maitasun erromantikoaren idea hori guk daukaguna, eta ez dana garai hartakoa. Eta ez dela mundu guztikoa? Eta ez dela mundu guztikoa, ez, gaur egun ere ez. Bueno, beste galderaik ez palima, honekin bukatutzat emango dugu hitzaldixe. Eskerrik asko. Zuei, eskerrik asko.